Hasiko gara, lehenengo puntua. Mankomunitatearen 2024ko aurrekontuaren likidazioa onartzen duen lehendakaritzaren ebazpenaren eta 2024ko abenduaren 31an sozietatearen urteko kontuak aurrekontu egoeretara bihurtzeko txostenaren berri ematea. Dar cuenta de la resolución de Mankomunitatearen 2024ko aurrekontuaren likidazioa onartzen duen lehendakaritzaren ebazpenaren eta 2024ko abenduaren 31an sozietatearen urteko kontuak aurrekontu egoeretara bihurtzeko txostenaren berri ematea. Ebazpen honen bidez, mankomunitatearen 2024ko aurrekontuaren likidazioa onartzen da. Ebazpenean azaltzen dira likidazio honen emaitza. Asamblea será por enterada. Aditzera manda. 2024ko urteari dagokion kontu orokorrari hasierako onarpena emateko proposamena. Propuesta de aprobación inicial de la correspondiente al ejercicio 2024. 2024 urteari dagokion kontu orokorrari hasierako onarpena emateko proposamena. Martxoaren 26ko ebazpenaren bidez, mankomunitatearen 2024ko ekitaldiko aurrekontuaren likidazioa onartu zen. Hala, Servicios de txingudi-txingudiko zerbitzuak sozietatearen administrazio kontseiluak 2025ko martxoaren 26an egindako bilkuran 2024ko ekitaldiko urteko kontuak kudeaketa txostena eta emaitzaren aplikazioa egin zituen. Eta hurrengo batzar orokorrean aztertu eta hala bazegokion onartu gabe geratu ziren. Horrekin guztiarekin, Gipuzkoako lurralde historikoko toki erakundeen aurrekontuei buruzko abenduaren 19ko 21/2003 foru arauaren 72. Artikularen arabera prestatu da 2024ko ekitaldiko kontu orokorra. Azaldutakoan oinarrituta honako erabaki hauek hartzea proposatzen da. Lehenengo iritzia ematea eta ondorioz 2024ko ekitaldiko kontu orokorra jendaurrera eramatea 15 lan egunez. Eta interesdunek bidezko jotzen dituzten erreklamazio eragozpena iruzkinak aurkeztu ahal izatea epe horretan. Bat. Bai. Bai. Hirugarren puntua, 2025ko lehenengo hiruhilekoaren aurrekontu itxieraren berri ematea. 2025ko lehen hiruhilekoaren aurrekontu itxieraren berri ematea. Oso labur, bai? 2024an lehen atalean ikusi ahal izan duzuenez, diru zaintzaren gerakina 1.000.086.000 eurokoa zen eta funts likidoak 258.000 euro ziren. Hiruhileko honetan, martxoaren 30an edo 31an, ez nago seguru, data horretan 51.000 euro genituen funts likidoan eta 1.300.000 inguru gerakina. Badakizue, desfase bat gertatzen dela, diru-sarreren eta gastuen artean, hiruhilekoetan, eta hain zuzen ere, jaso ditugu urtarrila eta otsaileko fakturazioaren diru-sarrerak, eta sartu diren gastuak oraindik ere urtarrilekoak soilik dira. Baina gertatu diren gastuak ohikoak dira, bai, arruntak, hiruhileko guztietan izaten ditugunak. Badago galderaren bat? Laugarren puntua, informazioak, eskaera eta galderak, informaciones, ruegos y preguntas. Informazioak, eskaera eta galderak. Eskerrik asko.